Duela urte bete, denok parte hartu genuen aieten gertatu zen bake konferentzian Donostian. Urte bete geroago, gure konpromezua berriro hartu behar izan dugu prozesu hau aurrera eraman ahal izateko. Azpimarratzen dugu baita ere gure engaiamendua 4 puntuetan, aieteko adierazpenaren 4 puntuetan. Jarraian leheneko puntuari dagokionez, iruditzen zaigu garrantzitsua dela bake prozesua Euskal Herrian aurrera egin dezan bertako gatazkari aurre eginda. Eta guri dagokigunez eta gure ekarpenak txikiak badira ere, jakinarazi nahi dugu gu prest gaudela parte hartzeko aieteko deklarazioan 4. puntua abiarazteko eta bertako eragile politiko guztiak engaiatzera bultzatzeko eta parte hartzeko bertako eztabaida batean baldin eta auzi honek aurrera egin ahal izango badu bake prozesuan. Euskal Herriko bigarren zati honi dagokionez, gure azken aste hauetako eztabaidak agertzen ditu ondorengo beharrak. Behar izan bat badago, eztabaida batena batetik Espainiako eta Frantziako gobernuena eta bestetik etako ordezkarienak desarmeaz hitz egiteko, gatazkaren ondorioz hitz egiteko eta honek jarraipena emango badio aieten etak egindako aldarrikapenari, hau da, ekintza armatu guztiak utziko dituen aldarrikapen horri. Beharra dago halaber gatazkako biktima guztiak onartzea eta euren sufrimendua onartzea. Bertan dagoen arazoen artean badago zailtasun bat prozedura juridikoen aplikazio dagokionez eta horren objektu da gaur egun Aurore Martin. Gaur egungo presoek duten egoera euskal gatazka dela eta Frantziako legediak agertzen duen egoera bertan berari eman behartzaion baldintzapeko askatasuna eta bertako baldintzak. Eta bertan eskertzen da bizitza normalizatu bat emateko eskubidea badagoela euskal gizartearen barruan. Guk aieteko konferentzian parte hartu genuen aldetik, azpimarratzen dugu auzi hauen irtenbidea lortzeko beharrezkoa dela nazio mailako eztabaida bat bultzatzea eta maila interna nazioarteko mailako bitartekarien beharra daukagula horretarako. Ça va, je te cache pas Max, tu vois. Allez.